sariak entregatu ondoren, epaimaiaren aipamen berezia entregatzeko momentua da orain. Sarrera gisa eta bertxoderbien espiritua berreskuratuz, Andoni egaina txapeldunari eskatu diogu gure urrengo sarituak ditzan. Andoni, nahi duzunean plaza zurea da. Eskerrik asko. Sandra aurzela baloi bat pasa, ta nun bait arek ez zineten ez laumari mutil, ez zineten datu. erregin kopa altxazen dunda, Begia goruntz jiratu, Sandra zu Sandra izango zera, Naiz eta erretiratu, Horaina asten den neskako eskorrak, Badu hori begiratu. ariz goraino iritsi zera, oso betik ta urrundik, futbola utzi berri dezuta, etzaizu falta lagunik, Barzan kontrako azken gol ura. Askotan ikusi dudunik, unkitu ginen agur hitzetan, zu hain Euskeraz jardunik, behonde izula gutxik egindu, hain Txilena euskaldunik